Bueno, ba, berriz ere, ba, mila esker, eh? Mila esker eh, hemen eh, areto honetara gombidetzea eh, gogoratzen dut, eh, bueno, ni biltzen naiz saltxa askotan eta leku askotan itzaldiak ematen, baino, 2008an uste dut, e, eh, martxoaren hasieran eta horren edo bukaeran hortik, eman nuen itzaldi, itzaldi, bat, eta nahiko bereta zegoen, agian gaztelera zelako ze ez dakit. Eh, japonetik eldu berri nintzen, Fukushima egon nintzen, goratzen duzu e Fukushima egon zela pues, desastre nuklear bat, hori dela urte batzuk, eta hori bueno, ere begi propiokin ikustea nahi nuen, eta angolankidekin ba, sistema sozioekologiko kompleksuak nola ulertu. Askotan hitzi egitu resilientzia, ez? nola buelta eman egoera oso zail bati, izan daiteke klima aldaketa edo izan daiteke desastre natural bat, uolde batzuk edo zuteak edo kasu horretan fukushima ba, desastre e, nuklearra, ez? Eta hortaz pizkat hitze egin nuen eta aurrengo astean berriro banoa Japonera, baino Fukushimaara. Bai, orduan eretzat hau da, jo, eh, ematen du pelikula bat, ez? Bueltaka nabiela denboran, ez? Eta <coughs> E, hori esan da eta eskertuta e, berriz hemen ona etortzea, gombidea luzatzeagatik. Ba <coughs> uste dute hemen e, arabako aldundiko bueno, e, edo teknikari batek irakurri zuen e, berria egunkarian e, argitara, argitaratu zuen elkarrizketa bat. Agustuan uste dut izan zela, agustuan erdikaldean nire egiten ziaten elkarrizketa bat lehen komentatu den bezala, ba, horrego nintzelako e, eunda, ez, eun ikerlari, mundu guztiko eun ikerlari baino gehiago e, koordinatzen, niri tokatu izte den koordinazio oza, batutara matea, e, eun aditu ofizial, ze, estatuek aukeratzen dituzte aditu horiek, gehi beste berreun bat aditu e, deitu genien pixkat, ba, gauza oso konkretuetarako laguntza eskatu genien, eta ba, gutxora, iruron bat pertsona ibili ginen, e, ibili izan gara, la urte oso oso intensoetan, e, naturaren balioi buruz, hausnartzen, e, zientziak, eta zientziatik aratago dauden beste jakitura, e, o, jakin, jakiteko modu batzuek, adiz, herri indigenek dauzkaten, e, E, jakintza propioak e, tradizional hoietatik edaten, pixka ulertzeko zer da hau naturaren balioak. Zer, horretaz hitz egiten dugu, baino ez dugu, oso ondo, nik dut, jendea ez dela gai ulertzeko oraindik zerta sari garen hitz erabiltzen ditugunean natura eta balioak elkarrekin. Orduan elkarrizketa hori egin zidaten, gero beste hainbat komunikabideetan eta bueno, horri gara, Washington Post, BBC, Guardian, pf, mundu guztian zehar eta nik nahi nuen ere bai, ba, alako, alako nere esperientzia propioa, eta nik ikasi dudana, ba, jendeari ere zabaltzen saiatzea, ez? Eta <coughs> botu zitzaidan e, jartzea, ez? Zertarako balio du naturak, eta bueno, gaur Radio Vitorian galdera. Pues para que sirpe la naturaleza? Pues para el bienestar, la felicidad, bai, bai hori da. Eta gauza askotarako. Claro, euskeraz jartzen dugunea zertarako balio du, ematen du ari garela pentsatzen ja eh, guk natura erabiltzen dugula gure gure ongizate propioa babesteko, bai? Guretzat, bai? Baino hitz jokoa aratago doa. Ze balioa euskeraz eta baloreak euskeraz antzeko gauzak dira, bai? Filosofoek hitz egiten dute balio edo balore etikoetaz. Ekonomilariek hitz egiten dute honek zenbat balio du, bai? Zenbat euro ekologoek neurtzen dituzte hainbat gauza naturan eta balioak jartzen dituzte beraien kuadernoetan. Indikatzaileak, indikadoreak edo adierazleak, dira balioak ere bai. Orduan balio hitza edo balorea, erderaz balores, edo ingelesez values eta hau guztia ingeleses egin dugu, ba, oraindik lingua franka zientzean, naso arte mailan ingelesa delako. Ba, baina hizkuntza guztietan balio edo balore hitzak hainbat esanai ezberdin yes, dauzka. Claro, ordu, nik galdetzen baldin badu zertarako balio du naturak, denok ja ari gara pentsatzen intuitiboki, naturak zer, e, naturak zer ematen dit. Nik zertak erabiltzen dut natura, do naturaren hainbat gauza, ez? Baina ez nuen horta hitz egin nahi. Nahi, nahi dut hitz egin baloreetaz, balioetaz, naturaren balioetaz. Eta balio, balio batzuk ez dira gure ongizatea e, bermatzeko. Ez dira ekonomikoak ez dira inkluso sozialak. Eta horta hitz egingo dugu. Osa, gara, e, bueno, e, ez nahi sartuko balioen tipologia, egin dugu tipologia bat, oso, ba, disiplina anitzetako pertsonak egon direlako, filosofoak, antropologoak, historiatzaileak, e, e, esto, ekonomilariak, ekologoak, eta hainbat eta hainbat disiplinetatik, elkartu ginen, bueno, elkartu izan gara, laurte hauetaz, hauetan, ba, honetaz hausnartzeko. Bakoitzan ezaz zer da balioa. Eta el elkaru lertzeko hor mapa bat sortu behar da, tipologia mota bat sortu behar da. Zertarako gu elkaru lertzeko bai, baino ez bakarrik. Baizik eta politikak egiten direnean, naturaren babesa, edo hain zein politika ekonomiko, sozial edo <coughs> egiten denean, e, batez ere agintean daudenak, edo erabaki guneetan dauden pertsona horiek, ulertu dezaten naturaren gain efekturen bat baldin badauka, edo e, bat baldin badauka politikaren batek jakiteko ze balio irabaz, irabazi ditzazkegun eta ze balio galdu. Klaro, eta horretako e, ulertu bar dugu balioak anitzak direla, ez dagoela balio mota bat. Balio ezberina daude, orduan e, naturaren gain eragin bat baldin badaukagu, ba, balio ezberdinak neurtu behar dira. Neurtu edo kualifikatu gutxen ez, identifikatu. Bai? Bueno, lehen galdetu izuet, zer, duz, zer uste duzue dela animalitxo hau? A ber. zer uste duzue? Hemen Euskal ez da, ez, ez duzu inoiz ikusi alakorik. Armadillo antzeko bat. Bai, armadillo. Entzun duzue pangolin, bai, ez? Eta gure, ba, ba, oka, ere, puntu bat ere badauka. Bueno, ba, ez da armadillo bat, ez da pangolin bat. Da artisao batek egindako obra bat. Bai, berari okurritu zaio, eta sortu du, bere sorkuntzaren bidez, eman dio forma hori, eta eman dio kolore hori, eta, eta ederra da, ez? E, hori erabiltzen dugu gure txosenaren portadan, eta jende guztia, ze animalita hori, eta, da. bueno, ba. Baino, nongoa da pertson hau, hau egin, hau egin duena nongoa da, Oaxakako da. Eta non, non dago Oaxaka? Mexiko, Mexikoko egoaldean. Mexikoko egoaldean dago o, e, tradizio indigena oso errotua, oso importantea, e, antzematen dena kulturan, baina antzematen dena gizartearen hainbat alorretan, Politikaan, e, erabaki gunetan, eta, eta, bar. Oso interesantea, noiz bait, hemen liburutegian Oaxakari buruzko historiaa, irakurri baldin ba dezakezue, eh? gomendatzen dizuet. Ze, historia eta oraingo egoera, ze oso oso Mexiko oso estatu interesgarria da eta norbait Mexikora joateko ideia baldin badauka, Oaxaca da isugarri polita eta isugarri interesgarria sozialki pasada bada, Eta oso ez ezaguna. Eta hau <coughs> hau deitzen dira alebrijes. Erderaz, los alebrijes. Eta zer dira forma guzti hauek, esmatzi dituzte, animaliak, e, pff, dragoian antzekoak, denak asmatutakoak. Zer dira lebrigeak? hau ba, kultura guztietan dagoen zerbait da. Eta da, e, dira gele, bueno, etxe barruan, hoiek usatzen dituztelako amets txarrak. Bai, eta oia kultura guztietan dago alako zer guzkilore bat, edo zaitzer, edo, bai, hori, hori. E, partekatzen dugun helburu bat da, ja, ja, kultura guztietan, eta oaxakan, bau daukate, eh? Bueno, anekdota horretik abiatuta, badago niri eh, asko gustatzen eh, saldi bat, edo, edo nik guztiz liburua ez dut irakurri, baina bai parte batzuk, hau estatu batuetako ingurumen antropologo bat da, eta esaten du ez, eh, William Cronon da. Ingurumenarekiko mehatxuak inoiz handiago izan ez, izan ez diren garaio honetan, badakigu klima aldaketa, bienestasunaren galera, desertifikazioa, ulaskagu izugarri krisi potoloak eta denak elkarrekin datozenak. Tentagarria izan daiteke jendeak barrikadak montatu behar dituela uste izatea gizakiak naturan duen lekuari buruzko galdera abstraktuak egin beharrean. Hau da, eta ni orain dela gutxo, orain asteburu honetan eh, topatek, eh, Euskal Herriko topaketa ekologismoaren topaketa eh, gune bat sortu da, bain herrietan, auzoetan eta dagoelako jende pilo bat lanean, eguneroko beraien natura defendatzeko, baina oso atomizatuta dago. Eta, eta importantea da, bakoitza bere auzoan, bere herrian, bere hirian, alako taldeak sortzea, eta baina ere oso importantea da, esaten dugunean, krisionetatik ateratzeko gizarteak bultzatu behar duela beste jokabide bat eta politikoei eragin, eragin presio bat jarri bartzaie bestela ez dira mugitzen, hainbat gauzetan bezala ba hor egon gara hausnartzen nola, nola aglutinatu mugimendu ekologista hogeta bat garren mendeko mugimendu sozioekologista bat. Ekologista ez bakarrik landareak eta babestu behar baizik eta gizartea eta ekologia elkarrekin lotuta daudela ulertzen dugunez, ba, justizia soziala, ekonomia osasuntxu bat, eh, osasuna eta hainbat gauza naturarekin bat egin dutela jakinda, ba hori nolabait gizarteatu behar dela betik gorare bai, ez? Bueno, bauri ja Euskal Herrian sortzen ari den mugimendu edo, edo ekimen bat da, o sea, diegon eta. Baina honek esaten du, claro, tentazio, lehenego tentazioa da barrikada jartzea, ez? Protesta eta egiten da eta batzutan oso eraginkorrak eragin dira. Baina esaten du, baino ez dugu aztu behar pentsamendu abstrakton. O sea, ulertu behar dugu, bai? antropologoa da, perdi filosofoa eta ta hortik ez? Esaten du, hala ere horrelako horrelako galdere jaur egin gabe, hau da, e, galdera abstraktuak egin gabe, zaia izango da jakitea zein, barrak, zein barrikada jarri behar diren, eta zaiago oraindik jende asko gurekin e, muntatzeko edo etortzeko konbintzein mendua ez? Klaro, guazen barrikadetara, bai, baina ze barrikada, noren kontra, non zergatik, kare, eta hori, ulertzen ez dugun bitartean, ezin da mugimendu sozial bat sortzea. Protestarako, protesta, protesta, eh, ez protesta protesta egiteagatik, baizik eta protesta eh, irudimena daukan protesta aktibo eta eraginkorra izan daitekena. Bai, potere egunetara helduko dena eta potere egunetan presioa sentituko duten protesta edo barrikada mota horiek montatzeko lehenengo oso ondo pentsatu behar da. Zertaz ari gara, zertaz protestatu behar dugu eta zer, zer irten bide edo zer soluzio bide eskaintzen duen gizarteak ere bai, ez? Ze beti kritika da, protesta erresa da, protesta egite erresa da, baina ez dena erresa da alternatibak sortzea, ez? Eta alternatiba sortzeko, ba, pentsatu behar da. Eta orduan esaten dugu, orduan esaten da niri gehien gustatzen zaidan. Gure inguruan dagoen natura babesteko, luze eta gogor pentsatu behar dugu gure buruan dagoen naturaz. Eta honek zer esan nahi du? Gauza oso, oso simple bat, gu guztiontzako, eta hemen, gehiena gazteiztarrak izango zaret, e, Euskal Herrikoak, edo bueno, hemen denbora bizi izan zaretenak, kultura antzekoa daukagu, jokabide oso antzekoak. Konparatzen baldin bagara, estatu baitutako, edo frantziako, edo malauiko, edo oaxakako pertsona batik. Baina gu guztiok mikrokosmos honetan ematen dugula nahiko antzekoa garela, seguraski gure buru individualetan, natura zer den, galdetzen diogunean, Eta hemen egingo banu galdera bat, eta egiten dugu ikasleekin, bakoitzak oso erantzun ezberdin bat botatzen du. Denok daukagu intuizio bat. Bai, kulturalki, gure eskuntzaren gatik, badak, gutxe gara badakigu definitzen natura zer den, baino bakoitzaren esperientziatik, eta bakoitza dauzka, pertsona bakoitza dauka lehentasunen gatik, natura zer den asaltzea, to, asaltzen da modu ezberdinetan, batzutan ez zientziak normalean natura hitz egiten duenean, ez beti, baina normalean, eta zientzia modernoak bioanistazuna hitz egiten du, biodibertsitateaz. Bai? Klar, jendeari biodibertsitateaz biodibertsitatea hitz egiten diozunean, igual uste dute jogur bio bati buruz ari zarela hitz egiten. Osea, bio, bi, biodibertsitatea, ja, kau, bio da zerbait naturari buruz, ez? Eko, bio, ba, ingurumenarekik, ingurumenarekin eukiko dula zer ikusia, segura intuizio hori badaukagu. Eta diversitatea edo anistazuna, bai, hor badakigu, natura oso anitza dela, baina zientzelariek oso definizio, eta claro, definizio eta zitze egiten dugunan oso esaktuak izan behar dira. Itz bakoitzak badauka bere esan nahi da. Eta bi anistazuna egiten dugunean, maila ezberdin eta egiten dugu. Hemen galdetuko bani zueke, bi anistazuna itza botatzen baldin badut, ze itze etortzen zaizue bapatean burura. Natura zaparte, eh? Norbaitek esan dezala nahi duena. Ez dago erantzun non, e, okerrik edo erantzun nonik. Biodibertsitatea, edo erderaz, biodibertsitat, pum, zer, ze hitzai tortzen zaizue burura. Ez irakurri gabe. Animali, landareak, espeziak, ez? Espeziak. Hori da, ia, jende guztiari burura etortzen zaiona. Espezi anistasuna zera Kalkulatu da, sortzi milioi espezie gutxi horara direla, egin genuen txosten bat argitaratu genuna orain dela urte 3 urte edo pandemia justoa horretik, 2019an uste dut, eta igual batzuk irakurriko zenuten edo entzungo zenuten irratietan edo telebistan titular bat. E, milioi bat espezie inguru desagertzeko sorian dago urrengo hamarkadetan. Hori guk gure hori izan zen guk egindako beste beste txosten bat. Eta nahi badakit komunikazioan aditua direnek nahi dituzte horrelako titular potoloak. Eta bat ere zenbakia daudenean, milioi bat, milioi bat espezie, ua! Karo, gero azaldu behar da, bueno, sortzi, sortzi milioi espeziaztik milioi bat asko da, eh? Bat, sortzitik bat ezagertzako sordian, urrengo amarkadetan, ez urrengo milurtetan, edo urrengo, ez ez, amarkadetan, gure, gure belaunaldi edo urrengo belaunaldiaren testu horretan. Baina, nik esan nion titularra asmatu zuen pertsonari, ez, erakunde honetatik zen, joe. beti espezie eta zitze egin behar dugu, zer hau, biaren ez da bagarrik espeziak. Ze, naturan ze beste anistazun mota bat dago. Daude gutxinez beste bi, eta zeintzilerik hori erabiltzen dute bi definitzeko. Bat da, espezien anistazuna, ekosistemen anistasuna, ze ekosistema oso anitzak dira mundu guztian, eta hemen Euskal Herrian, ze, ekosistema mota oso ezberdin berdinadu, bardeetatik, e, ur daibaira, hor dago gradiente bat, eta hemen araban, e, klima mediterraneo atlantikoen nasketa oso interes bat dago, eta ekosisteme daukate beraien funtzionamendu propioa. Horekan dagoena normalean, ez badin gara hor sartzen, horekan egoten da, egon barko luke, e, eta bakoitzak bere horekan, e, ekosistema mota oso ezberdina daude. Eta ja hori Euskal Herrian, pf, pla, e, eskala planetarioa zitze egiten baldin badugu, espezieak bezala, ekosistema dira super, super, mega, giga anitzak. Bai? Orduan, ekologoek ere ikertu egiten dute ekosistemen anistazunari buruz, eta zer eragin dezaken ekosistemen eh, homogeneizazio bat. Habiz, bai? ekosistema, agroekosistema bat da, bueno, ba, nekazaritza lurrak, hor badago natura, badago nekazaritza, baina gero eta da. Gero eta intentsitate gehiagorekin kudeatzen dugu nekazaritza e, eta orain juten baldin mazara eta nekasalgunetara araban, e, ba, ikusiko duzue, iaia guztiago zantzekoa direla. Ba, berez, zegoen ekosistemen anizasun hori, galtzen ari da. Adibidez, adibidez nekasaritza gati. Hori da adibide bat, eh? Ba, beste, beste faktore batzuk ere bai. Urbanizazioa, eta bar, eta bar. Eta, bar. eta gazteizen badaude ekosistemak, eh? ekosistemak ez daude hirietatik kanpo. Hirietan eta herrietan badaude ekosistema propioak, oso txikiak izan daitezke, konplexuagoak eta eta elkarrekin lotuta daudenak. Eta espezieek erabiltzen dute konexio hau, bueno, ba, bizitzeko eta eta aprobetxatzeko <coughs> bueno, ekosistema horiek eskaintzen dituzten baliabideak lortzeko edo erabiltzeko, jana adibidez, Edo beste espezie batzuken elkartzeko. Eta badago beste, beste maila bat. Normalean ez dena hitz egiten eta oso, oso, oso garrantzitsua dena. Hm? Bai, bueno, habitat eta ekosistemak kor sartuko nituke mo gutxi bera ez dira, eh, klasifikazioan, baina bueno, gutxi bera mutzo antzekoan sartuko nituzke. Oso oso txikiak dira. Hm? Super txikiak txikiagoak, geneak, dibertsitate genetikoa. Hori da, lehenengo oinarrizko dibertsitatea, genetikoa, dibertsitate genetikoa. Eta hori ikusten dugu, nekazaritzan. ekologoa izan gabe, zuk nekazari baten gana zoaz, eta emaia zu tolosako babarrunak, ez, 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 e, pinta, ez, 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 piperrak, ez, ez, zakin... Eta nekazaritzen dauzkagu, bueno, izugarri, izugarrizko izugar e, bueno, izan dugu, gero eta gutxiago, homogenizazio prozesua dagoelako merkatuen eraginaren gatik, eta gure kontsumo portaren gatik, bai dago, anizasun genetiko izugarria. Eta hori nekazaritzen, imaginatu ekosistema naturaletar baldin bazoaz, <laughs> Espezie guztietan ze, ze nolako genetikoa dagoen, evoluzioaren eraginez. Orduan hiru maila hauek aztertu egiten dira, bai. E, eta hemen egin dut parentesia handi bat, ba, natura hitze egiten dugunean zientzilariek, o zientzilariok normalean e, natura hitze egin beharrean bioanizasuna hitze egiten dugulako, osea biodibertsitateaz eta orduan jakin bar dugu ze maila liburuzari garen hitz egiten. Geneak, espezieak edo ekosistemak, edo denak, edo elkarrekin nola dauden e, lotuta eta bar eta bar. Ba, IPBES deitzen den, seguraski IPCC entzun daukiko duzu, ez de klima aldaketaren inguruan dagoen nazioarte maiako zintzilarien e, bilgune bat bezala. Osea, goi-goi maiako zintzilarien bilgune bat, zeintzuk sortzen dituzte ere horrelako txostenak, klimari buruz, ez? Eta gero dago Pariseko akordio, ala, klimaren akordio eta eta hoiek edaten dute, akordio edaten dute, akordio politikoiek, zientziak esaten duena gatik, ez? Bueno, eta ekosistemen zerbitzu eta egiten dugunean, badago IPCC bezelako beste bilgu, zien, bilgune zientifiko bat nazio batuen, bueno, horre maila horretan kokatuta dagoena, eta hori da IPBES. Ingeles vale? ez da Intergovernmental Platform on Biodiversity and Ecosystem Services. Dai? IPCC da Intergovernmental eh, Panel on Climate Change. Osa, batek, egiten du ikerketa klima aldaketaren inguruan eta beste bil zientzia bilgune honek biadinizasunaz eta ekosistemen zerbitzuetaz. Badagoelako hor zientzian lotura oso importante bat esaten duena zenbat eta biadinizasun osasuntxuago bat izan geneak, habitatak, espeziak, gero eta e, egonkorragoak eta emankorragoak direla ekosistemak. Azko zer ondasun gehiago sortzen dituzte. Eta ondasunak izan daiteke janaria, izan daiteke ura, izan daiteke gizakiok garitu hon gauzak. Ta, eta bioniztasuna zenbat eta gutxiago izan, homogeneizazioa zenbat eta izan, ekosistemak pobretzen direnean, bere funtzionaltasunean, orduan orekak galtzen dituzte, eta ezin dituzte sortu guk nahi ditugun ondasun eta zerbitzu ekosistemikoak. Eta hor dago, orduan, orduan zergatik interesen zaigu, hainbeste eh, bioniztasuna zitzegitea, edo aztertzea. Bueno, <coughs> IPCCak esaten du azkeneko txosten batetan, eh? esaten du klima aldaketarekiko erresilientea den garapena, edo desarroll, desarrolloa edo garapena, lortu alizateko eragilek interes, balio eta mundu ikuskera ezberdinak modu bidezkoan bateratu beharko lituzkete. Honek esan nahi du. Ba, ja IPCC maian klima aldaketaz hausnartzen dutenean, oso goi maiako ikerlariek, ja esaten dute balioak, interesak eta munduko ikusmirak, oza, modos de interpretar el mundo, esaten dena, oso anitzak direla munduan. Eta hori ez badin badugu onartzen, eh? Oza, goitik bera badin hor haue dira benetako balioak, hau da benetako nola, mundua nola ikusi barko genuke, eta hori egiten badugu jai daukagula. Ze, zentzilariek askenean zere egiten dute. E, datuak jaso, eta bueno, erdera esaten den bezala, pues, olos, e, inglesez, facts, oza, los hechos, <laughs> deskribir los hechos y analizarlos. O sea, argazki atera eta analisi bat egin. Eta orduan, argazki bat ateratzen baldin badugu giz, munduko gizarteari, ezin dugu iskutatu, balio anitza daudela, interes anitza daudela, eta mundu ikuskera anitza daudela. Eta horien artean, noski, talkak daude, konfliktoak daude. Eta hori ja IPCCak ja, ari da, ja klimasitze egiten du, baina ja geisten da gizartearen oinarri hauetara, balioak, eh, balorena edo eh, balioakie eh, baloren aniztasuna. IPBESek ere 2019ko txosten horretan, milioi bat EPS desagirtzeko zorian gauden esaten eh, duen txosten horretan esaten du, erabakigunetan naturaren balio anitzak kontutan hartzen direnean, erabakiek egoera ekologiko, sozial eta ekonomiko hobeagoak erdiesten dira, edo erdiesten dituz erabaki horiak. Osea, zenbat eta zintzuagok izan gure, gure buruarekiko eta onartzen dugunean munduan eta ez munduan bakarrik, mikrokosmos batetan, gazteiz batetan, auzo batetan, familia batetan, balio eta interes ezberdina daudela, horrek eramaten gaitu negoziazio mai, mai batetara. Claro, erabakiak hartu behar direnean, eta onartzen, ez bakarrik ulertu baizik, onartzen direnean balio eta interes ezberdina daudela, orduan gobernantza eredu berriak sortu behar dira. Negoziazio maiak sortu behar dira. Negoziazio edo nolabait elkartu behar ditugu balio anistazun hauek, erabaki bat hartu izateko bidezkoa dena. Claro, ez baldin mazago inporta erabaki justo edo bidezko bat, haztu ba, balio anistazuna, zuk su zure erabakia, eta hor konpon, Mari Anton, e, e, ondorio txarrak etortzen zaizkionari. Hor konpon, baina esaten baldin badugu, eta horregatik hitz egiten dugu e, sistema sozio natura eta gizartea ez daudelako banatuta. Elkarrekin txertatuta daude hasta las katxas. ezin da bat bestea gabe ulertu. Eta orduan, balio bat dela oso unibertsala da justiziaren balioa. Zerbait justoa den edo ez, hori da, beste hau kultura bakoitzean, zer dan justoa eta zer ez, hor tono grisak azten dira sortzen. Eskuntza, erligio, kultura, arengatik. Baina badago printzipio bat gauzak justoak izan baldin badira hobeago direla. Bai? Justizia ona da, injustizia txarra da. Balio bat da, balio mota bat. Bueno, ba, ja, bi, bi erakunde erraldo jauek, zintzilaren e, erakunde hauek, ja badiote, bai, bian izasunaz hitz egin behar baldin badugu eta eta erabaki ona hartu behar baditugu natura babesteko edo klima babesteko, egu klima aldaketatik babesteko, egokitzeko eta bar, balio sistema ez, ez daudela ulertu, onartu eta ikertu behar ditugu. Bai? Ze hortik eratorriko diren erabakiak, ez izango dira, negoziazio batetik baldin badatoz, edo goitik berako eh, diktadore benevolente baten ideia, zera hau da balioa, uste dut nire balioa dela unibertsala eta onena, eta orduan erabaki politikoak, ekonomikoak eta bar, eta bar, nire balioen erabera jarriko ditu, ezarriko eh, eh, dira, ez? Eta hor, Badaki gortalkak etorriko dira klima politiketan eta naturaren babesaren politiketan. Bueno, oren dela pare bat urte argitaratu zen ni guzti dut ekonomia nobela jasoko duen pertsona batek egindako edo koordinatutako e, txosten bat, partza da eskupta. Bera, zek, india, e, gurasoak indiakoak izan ziren, bere aita uste premio nobela izan zela ekonomian, eta Cambridgeko irakaslea da, ni Cambridgean amar urtez lan egin nuen, Eta, bueno, abera horro ondoan eukitza ez, da, <laughs> komo un subidon, Oso, oso pertsona, oso intelektual potentea da. Eta ekonomia, ekologikoak aspaldi, e, zion, ekonomia ulertzeko modua oso, oso desegokia dela, gure buruetan. Eta hau da modeloa, ikusi, e, bueno, ingeles ez dago, baina itzuliko dut, ez? Eh? arte ekonomia, zer den ulertzeko zer esan dugu. Bueno, badagola, kapital mota lezberdinak dago, e, deitzen dira er, kapital produktibo, pues, enpresa, teknologia, infrastrukturak, ez? Badago ere bai, el kapital humano, eh? Na, zer da hori, osasuna, eskuntza, zema eta izan, eta eskuntza hobeago izan, produktiboagoak gara, ekonomiarako. Bai? Eta gero dago, kapital naturala. Bai? Eta, eta ziklo batetan egongo balira bezala. Horrela, denbora guztian, elkarrekin Eta hau izan da, ekonomia ulertzeko, e, ekonomilari gehienek ulertu izan duten orain arte. Eta gehienek orain horrela ulertzen dute. Eta nik uste dut, amarkadak gara magu esan ez, hau ez dela horrela. Beraz, <coughs> hau izan barko litzatekela, gure eredu kognitiboa, egokia, ekonomia zena eta natura zitze egiten dugunean. Badagoela <coughs> biosfera bat, badagoela natura bat, eta ekonomia, da guk sortzen dugun sistema bat, gizarteak sortzen duena, baina gizartea da azpi sistema bat. Naturaren azpi sistema bat. Beraz, definizioari jarraituz azpi sistema bat baldin, baldin bada, ekonomia da gizartearen azpi txo bat, bai? Oso importantea. Baino, claro, guk ekonomia eta natura horrela ikusten baldin badugu, wow, de repente gauza asko, gauza askori buelta ematen diogu buruan. Honekin zer esan nahi dut? Ba, orain zintzilariak ari dira ikusten, aztertzen eta neurtzen, zeintzu dira E, ingreses esaten da tipping point, puntos de inflexión, planetarioak. Hau da, gertatu daiteke planetaren ekosistema global horretan e, desoreka batzuk sortzea, edo bai ozeanoetan, edo, edo atmosferan, edo bienestasunean, non, puntu hori pasatzen baldin badugu, inflexio puntu hori pasatzen baldin badugu, atzera esinezko efektuak sortzen direla. Hau ez da, etxeko termostatoa bezala. Horrein ditut, hogei gradu. Ah, ba, orain hau eta bi, orain hama sortzi. Ez ez, behin ekosistema batetan inflexio puntu bat pasatzen denean, horrek sortze ditu dinamika oso berri batzuk. Kontrola ezinak izan daitezkenak, edo guri onura oso gutxe karriko dizkibutenak. Ba, eta planetarioki berdina. Ba, eta klimaldak eta hori da. Horregatik Pariseko akordioa zegoen hain buru belarri esan ez, gradu eta erditik gora ez dugula behar. Zer, zientzilariek ja esaten zuten eta oso konservadorea da Parisko akordioa, eh? Zeberes, zientzileria asko kaspaldi izaten zuten gradu batetik gora pasatzen baldin bagara ja inflexio puntuak sortzen direla, gure klima sistema. Atzera sinak direnak. Osa, klimaren inertzia hain potentea da, hori ezin dela gero aldatu, ui, pasadugu gradu bat, venga, emisio guztia jeistea, haber jaisten dugun beroketa globala. Ez ez, behin ja pasatzen duzunean, poloak urtzen dira, itxas honditzen da, eta horrek sortze ditu feedback edo mekanismo bet propioak direnak, ja kontrola direnak. Eta hori da gure arazoa. Ni guzti dut, eta hor, ja badirare bai, e, e, nere hausunarketa propioak, gizartean, gure gizarte, gure kultura okzidentalean, mendebaldeko kulturan, e, gauzak os, oso line, gure, gure burua oso lineala dela. Bai, beti ikusten dugu rekta bat, gora edo bera, eta biz, COVIDarekin gertatu izan da. Osa, dinamikak esponentzialak dira, baina jendeari oso saia egiten zitzaion ulertzea zergatik edo zer eragin dezaken dinamika esponentzial bat, kontagioaren dinamika esponentzial bat. Ba, naturarekin oso gauza antzekoa gertatzen dira. Baina guk daukagunez txertatuta eta ez dakin nondik da torren e, sistemak kudeatzeko edo manipulatzeko oso na garela, ingenieroetatik etorriko da seguraski hau. Osea, unibertsitateetan seguraski egongo da perspektiba bat nun sistemak kudeatzeko ahalmena daukagun gizartea, pertsonek, eh? eta definitu itzazkegu, eta palankak esarri, eta klan, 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 eta sistema nahi dugun lekure eraman dezakegula. Ba, sistema batzuk seguraski bai, sinpleak baldira bai. Baina sistema komplezuak, sistema sozioekologikoen komplexitas, ekolo, ekologia eta gizarte alkarrekin jartzen dituzunean, sistema hori hain komplexua da, ezin dela modu ingeneroek pentsatzen modura kudeatu. Hemen behar ditu beste modu asko ere bai pentsatzeko, filosofiatik, ekonomiatik, ekologiatik, kulturatik, eta bar, eta bar bat. <coughs> bueno, eta orain, gaur egun ja dira oso, oso e, emaitza interesariak plazaratzen, zentzilari batzuk ari dira, ba, tipping point edo inflexio puntu planetarioak nun dauden esaten. Ba, esan ez, pasatzen baldin badugu temperatura mota hau edo poloen e, urtzea... Point, edo point bai, eske tipping point da berdina, tipping point da, pum, punto inflexión. Eta horrek eragiten du puntuen horretorno. Ja sin zara jatorrizko Egoera bueltatu Ezinezkoa da. Fizikoki ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Ja, sistemak, sistema kompleksua dauzka bere funtzionamendu propioak aldatzen dira eta kontrolasun bihurtzen zezkegu gutxienez gure jakituriarekin, gure teknologiarekin, gure gobernatzeko moduekin, senoz ba, senoz eskapa. Eta hori da, klima aldaketa abian galeraren drama. Ez da, ah, espezia hau, ze polita, galduko dugu, ah, eroso polar, cambio klimatiko, que pena me da. Hori da anekdotikoa. Eta hori horrela ulertzea da oso arriskutsua. Hori ez da arazoa. Arazoa da, sistemen funtzionamendua ezingo dugula kontrolatu. Que se nos va. Ba. deklaro, de, claro, se nos va ba de las manos. Eta ez dago ingeniorik, ez dago nasarik, ez dago de txinoak bere teknologiarekin, ez ere gindezaketenik. ¿vale? Orduan ze gertatuko da, eta demora guzean hau dia, unairen hausunarketak. <laughs> ze gertatzen da, tipin poen dal pasatzen una, salbesekin pueda. Claro, ezin baldin kontrolatu, definizioz, <laughs> que salte del barco el primero que pueda. Claro, eta nor, quien es el primero que se salva? Ba, ondasun maia ondiena daukana, ekonomikoki almen gehien daukana, teknologikoa eta bar, eta bar. Horregatik, ikusten ari garen, eh, Oren dela gutxi Filipina zen, aste honetan Floridan. Eta abar eta abar dauden uoldeak, tornadoak, e, urakanak eta nor ari da geien sufritzen. Ba, jende pobrea. Zergatik, bizidrilako e, leku vulnerableetan. Neri anekdota bat esan ziaten hau ez dakitegia den edo <laughs> ez. Anekdotatzei zuet, hemen igual norbaitek baldin badak esan guita, ez hori ez dakitegia edo, bai egia da garoñaren zentralean, e, bete esaten zuten, e, ibaitik bera, oza, e, ingenieroak, oza, zirenak, ez langile sumea, baizik eta hor bizi ziren, hor lan egiten zuen, ingeniero, bueno, e, ja, potere gehien zeukaten pertsona horiek, ez zirela bizi, e, ibait, oza, ibai, ibai, ibaitik bera, ebrotik bera, baizik, betik gora, bai? eta herri txikietan eta ba beste, bueno, ba, bizi ziren ba, langileak, langile sumeak, hor obreroak eta, ez? Eta zen, jo, ba, begira. Nola jakin da en arrisku bat egon daitekela, jendeak dakienak esan du, "Uy, por sakaso, ba hori gertatzen da klima aldaketarekin edo zen gauzakin. Zuk baldin badakazu, baldin badakizu arrisku objektibo bat dagoela, zer egingo duzu? Ba, arrisku horri egokitu. Ez? Arriskoa ulertu eta eta zerbait egin horren inguruan. Ba, orduan, ba, Floridan, Filipi, bueno, eta esaten dudanean e, Pakistan edo Filipinas edo, hoi dira, irugarren munduko herrialdek zeintzuk jasaten ari diren eta jasako duten klimaldak eta bortitzen, er, eragin bortitzenak. Hemen ere jasako ditugu. E, eta buf, eta geritzen gara joe, herriosako ardogileak ere gongo dira, bueno, orain zer egingo dugu, e, bueno, zer ingo dute, bueno, ba, sortu, teknologiarekin, egokituko, saiatuko dira egokitzen, hori da egokitzapen mota bat, junzaitez Filipinasetara, edo junzaitez e, eh, hurakan hau lekutera, haber ze egokitzen, ze auk, egokipen aukera daukaten, oso gutxi edo zero. Bai? Ordu noiek, horrek ze izan nahi du, tipping pointak daudenean, edo inflexio puntua daudenean, eta gertatzen ari dira, lekuan lekuko ekosistema guztietan, eta baita arlo planetarioan, ba, ingurumen justizia zer hitz egin dugula. Porque el que sabe ese quien pueda, horrek eragiten duna da, zerbait justoa ez dena. Sozialki justoa ez dena. Gutienez neretzat, nik horrela ikusten dut. Zuk suerte txarra bai den ez dako ez, ez dakasula dirurik edo ondasunik egokitzeko beste norbaitek sortutako egoera bati, pues mala suerte. Ez daite, kedaz. Eta nik ni uste dut hori justizia, justizia da balore bat, unibertsala, Eta nik uste hori ingurumen justizia kontzeptua oso importante dela, ez da gola bakarrik justizia soziala kontzeptua, eta hori irabiltzen dugu, enpresetan, fabriketan, eskuntzan, justizia soziala, ez? Soldata duin bat, eh, osasun duin bat, hori da guztia, justizia, justizia sozialaren inguruan, baina ingurumen justiziaren kontzeptuare oso importantea da. Batez ere, inflexio puntuak gertatzeko arrisko handiak dauden, dauden momentuan, ez? Bueno, hori egin nuen nik, segura igual zuek ja beste belan batetakoak zarete, QR-ak, eta hori, bai, bueno, gero eta zabal, zabaldoagoak dira, jatetxeetan, menua eskatzen duzunan jazi zuten menua ematen, atera berduzu argazki bat QR-ari. Bueno, gordun nuen, bueno, ba, itzaldi bat ematen dudanean, ba, jatetxeko menua bezala. Ne duzu e, txostena irakurri, bueno, ingeles ez da goren dike, eh? gaztelera nazio batu edo, oskate, bost hizkuntza ofizial, gaztelera da horietako bat eta laizter ja itzulita da, gure txostenaren, oso, bana, txostena igual mila horri, baino, hau, hau da, ja, txostenaren e, labur bat, bai? Orduan, qr eretak emanez, a, agertuko, agertuko litzateke, argazki smartphone hori, e, oi, bali mazka agertuko litzai zuen zue mobilean, e, zera, txostenaren laburpena. Pozuztiko dut horre amar segundo norbaitek nahi badin badu batera, edo gero, gero jarriko dut berriro, bale? <coughs> bueno, bos minututxo eta galdera batzuk e, engu, engu dugu ez bat, bale? Ze <coughs> material asko neukan, baina, bueno, e, gauza batekin bukatu nahiko nuke. Hau da, ez den atokioa bezala, ez hori du pertsona edo hiru zerbait eseriko dira hor bada ekonomia. Ekonomia zeriko da alki horretan. Eta ekonomiaren ikuspuntutik oso balio importante batzuk egongo dira. Balioak izan daitezke efizientzia, ez? Eraginkortasuna, ondasunak ez galtzea, oza, bidean. E, askuntza ekonomikoa, Hor dira balio batzuk gure ekonomia, gaur daukagun ekonomia predominante honetan, modelo honetan, hoiei garrantziazko ematen zaizkien baloreak dira presioak, merkatuaren presioa eta, ez? Hoi balore, beste balore batzuk. Eta orduan, ekonomiak ulertzen du natura modu instrumentalean. Bai, ze azkenan ekonomia zer da? Ekonomia da zientzia. Zientzia bat, bueno, batzuk ez dauden ez dela zientzia, beste batzuk bai, Metodo zientifikoa erabiltzen duena. nahiko arrogantea den eh, ni ekonomilaria izan nintzen, eta badakit zertaz harina izen, izan ditugu izugarrizko krisiak eta gure ekonomia eredua ez aldatu. Ingeniero bateka, lako batek aldako krisi bat eukiko basun bere teknologiarekin esango zuten ala eta etorri beste modelo, beste, beste zerbaitekin, honek ez du funtzionatzen. Ba, bueno, hemen eukit ditugu krisi sakon, oso sakonak egiturazko krisi ekonomikoak ben eta berriro, lehen, bueno, ba, igual, amar urtean behin horrela horrela krisi sakon badaukau eta gure ekonomia eredua mantentzen da iaia berdin. Horregatik du nahiko arroskoa dela gure, gure ekonomilariak, nahiko arroskoa direla uste dute, daukatela jakituri, izuarizko jakituria, eta uste dute ez dela egia. Baina natura ulertzen dute modu instrumentalean. Ekonomiak ulertzen du natura modu instrumentalean. Honekin zer esan nahi dut? Bueno, merkatuan, e, salerozten dira, jakiak, egurra, inkluso ura. Ura ja dago burtsetan bur kotizatzen. Ura. Ura e, ni Japonen orain dela urte asko denda batzuetan ja ikusten dituen airezko botilak. Ja ez ur botilak, dendetan airezko botilak. Hau da, merkatu bat sortzen da, jendeak salero sin nahi duen zerbaitetarako, pum, ekonom, ek, merkatu bat sortzen da, oso erraz. Ordu naturarekin ekonomiak ekonomiatik bakarrik kudeatzen baldin badugu natura, ba azkenean balio predominanteak, eraginkortasuna, askuntza ekonomikoa eta horiek izango dira balio predominanteak Eta orduan, natura joango da modu leku badatera, zen ekonomiaren balioak e, eragengo dituen, e, bueno, ma naturan, hainbat eta hainbat, e, eragin, eta orain hart, eta, bueno, gero bukatuko dut ekonomiarekin. Gero dago ekologia. Eta ekologian, e, ze balio mota dira predominanteenak? Merkatua eta hori, ez zu ekologo batekin zaude, biologo batekin, eta eko, merkatuaz, eta hor, ez izu hitz egiten. Juten da, ulertzea, espezien, espeziek nola funtzionatzen duten, la ekolo ekologia de espezies, de poblaciones, era, dinamikak nola funtzionatzen duten, jakin nahi duten, eta hor, ekologo gehienek, edo ingurumenean, dabiltzaten filosofoak, eta beraiek, azaltze dituzten baloreak ez dira instrumentalak normalen. Erderaz deitzen dira, valores intrínsecos de la naturaleza. Hau da, beraiek esaten dute, e, bueno, ez dut nik edo besteak, ekolo, ekologiatik natura ulertu nahi denean, ze baloreei ematen zai garrantzia, ba, be, naturak berezkoa dauzkan baloreak, independiente gu garen edo ez. Vale? Ez daude guru, gure buruan, instrument, nola instrumentalizatu natura guri ongizaterako, ez ez. Beste perspektiba dago. los valores intrinseko edo balore intrinsekoak zate ez natura dauzka bere balore propioak. gu existitu edo ez existitu? Klaro, hori nola neurtu. hori filosofo hor gu gerturatu gaitezke balio intrinsekoei filosofiatik, moraletik eta etikatik. Bai. Espezieek bizitzeko eskubibideuki beharko lukete. Gu o sea, kognitiboki saiatzen gara balore horiek gure hizkuntzan, moraletik eta aztertzen ditugu edo gerturatzen gara, ez? E, balio, balio, intrinsekoak. Eta bi, bi balio hauen artean, izugarrizko talkak daude, klaro. Ni imaginatu, ni nahi zela ekonomilari bat, eta nahi dut, arabako lur bat e, garatu, ba, lanpostuak sortzeko, e, sortzeko askuntza ekonomikoa, dinamika ekonomikoak eta sortzeko, ba, pentsatuko dut ze balio ematen didan lurralde horrek. Baiz, aizan dut, toma, tomateak landatzeko, edo, edo planta eolikoak jartzeko, edo, bai, ekologiatik, balore e, intrinsikoetatik esan lukete kontuz. Bai, balore horiek importanteak dira, baino eske igual naturare beste modu batetara ulertu beharko genuke, ez bakarrik modu instrumentalean, bai. Zegu badaukagu ere urrengo belaunaldiei aukerak emateko eta bete behar moral bat. Bai? Orduan jaur jasangarritasuraren ideia e, azten da komplikatzen eta balio intrinsekoak azten dira hor sartzen. Eta hori izugarrizko talka egoten da, eta talde ekologista eta politikari askoen arteko talka hori da, batzuk nahi dutela, ekonomia garatu, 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 balio instrumentalei garrantzia ematen, eta beste batzuk balio e, intrinsikoei baina aratago, ze hori oso simplea litzateke historia. Badago beste balio mota bat guztion buruan egon daitekena, seguraski beste bi hau baino garrantzitsua badena eta normalean hortaz oso gutxi hitz egiten dugunean, duguna eta ja politika erabakigunetan hortaz jaia ja, ez da ezer esaten. Batzutan bai, baino oso gutxitan. Batez ere bi balore hauek hauen inguruan hitz egiten da. Eta hau, da, gizartean dauden beste balio soziokultural batzuk dira. Eta hori edetzen diegu, harreman balioak. Harreman balioa. Hau da, nahiko ideia, e, bueno, zientzian, nahiko berritzailea, ez du esan orain arte harreman balioak ez diren ez ikusi edo ulertu, baizik, baina orain jarri zaile izen bat. Badakizue zerbait ez baldin mazai izen bat jartzen, gauza hori ez dela asistitzen. Gauzei jarri barzai etiketa bat, izen bat. Bai? zer dira harreman balioak? Harreman balioak dira, az, nik hemen baldin badoket, e, ez eto, suaitz bat edo baso bat, nik ez diot baso horri edo suaitz horri balio bat ematen ematen didan zuraren gatik, hori balio instrumental bat izango zen, edo suaitz hori edo baso hori esistzeko eskubide auki beharko lukeena, balio intrinsikoak, ez ez. Nik ez diot balorea ematen horri, ematen diot harremanari Nik baso horrekiko edo zuhaitz horrekiko daukadan harreman pertsonal edo kolektiboari. Adibidez, hemen esango bagenu, Gernikako arbola, bueno, ja, ez dakitzen den Gernikako arbola, hori esango da, Pff, ez dakitzen bagarren generazioa, lehortu da, ez dakitzen bat mila aldiz, baina, bueno, ematen du beti klonak sortzen direla eta jatorrizko zuhaitzaren zerbait badela, ez? Ba, imaginetu norbait esaten duela. Astur, instrumentalki ja gau depo, trotara, osea, no? o de, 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 klonak egiten demora guztian ari zaigu lehortzen, E, ja ez dugu, ez, ez gara zeiatuko Gernikako zuaitza mantentzen. Bueno, <laughs> Euskal Herrian esango lukete, eta ba, bona, bona, bona. diosu. Asko balio baldin badu ere, guretzat oso garrantzitsua da. Herri honen identitate kulturala, historikoa eta hor, ma babestu behar dugu. Baina, bueno, hori litzateke horrela gauza bat oso harraroa, ez? Baina, norbaitek e, bere ama edo aita edo arbasoren bat hil zenean landatu baldin bat zuen zuaitz bat, nun baiten, zuaitz hori ez azuaitz bat. Berarekiko daukan harremana oso berezia da. Eta ekonomialari baldin bat baldin bat erzatea, hau fuera, ze hemen sortuko ditugu plaka solarrak eta zango du, nire palo. Osa, hori ezin ez duzu hortik endu. Eta hori da, oso nahi gotiko, baino baina ja, identitate kulturala, soziala eta engelesez eh, esaten da place attachment. Dala, lurrarekiko atxikemendu bat sortzen denean, eta kultura askok, eta gu Euskal Herrian badukagu beste kultura askotan, baina hondiagoa, lurraldearekiko atxikemendu intangible bat, oso importantea dena, gure kulturan dagoena, eta hori dira, naturarekiko, gure lurraldearekiko, gure mendiekiko, gure ibaiekiko daukagun, harreman balio oso importante bat, instrumentalatik, aratago doan zerbait, ekonomiatik aratago doan zerbait, edo balio moral intrinsikoetatik da doan, Eske, ez erikusirik. Eta horretaz, iruaren horretaz, ia erabakiak hartzen direnean, inorri ezaio galdetzen, edo normalen ezagertatzen, gertatzen. Herri batera joan, eta bueno, zeintzu dira zuen harreman balioak zure lurraldeekiko, e, neurtuko ditu, jarriko ditu mapa batetan, eta zeintzu dira balio instrumentalak, eta zeintzu dira balio intrinsikoak. Ez dugu hau egiten. Zerratik ez dugu egiten, nigu oso komplezua delako ez gaudelako dituta, alako gauza konplexoetan e, e, bon, lan egiten. Baina konplexoa izateak etik ez duzen nahi ez dugunik egin behar, ez, du, ez garen nik behar. Eta hori da, zeintzak bete esaten duena. Edo zen, disiplina batetan beti dode gauza oso zaiak eta oso konplexoak, baina hori da, jakit, oza, jakin behar dugu nola funtzionatzen diren gauzak, gauza ondo egin alizateko. Bai? Ezagutza horretarako da, Orduan, guk ezagutza eta eta gure txostenean esaten dugu daudela 50 eh modelo edo eredu baino gehiago ja oso garatuta daudenak balio mota ezberdin hauek neurrtualizateko. Osea, jakintza badaukagu. Ekonomistek badauz badaukate balio instrumentalak, naturaren balio instrumentalak neurtzeko modua. Antropologoek badaukate harreman balioak neurtzeko modua. Bai, bai. Eta filosofoek badaukate balio inz, inz, e, moralak edo intrinsokoak neurtzeko edo ulertzeko modua gauza da ez garen jakintza mota horiek elkarrekin jartzen eta hortik zerbait berria sortzen, ikuspegi berri bat sortzen. Eta hori da e, gai askoetatik bat e, txosten honek esaten duena. Gai asko jorratzen ditugu, baina itako bat da, esatea, gizartea aldundu behar da, e, gizartea ja, adin gorakoa izan barko luke, erabakiak hartzeko gutxienez, iru balio erraldoi mota hauei, e, e, mot, mota hauek kontutan hartuz. Bakarrik bat, edo bestea, edo bestea, edo zein dena, bakarrik kontutan hartzen baldin bada, edo bat, predominantea baldin bada, normalean balioen arteko talkak eta interesak beti egongo dira, konfliktuak egongo dira beti. Horrek zer, zer, esan nahi du ere bai, hiru balio mota hauek ulertu eta e, erabakiguneetan erabili behar baldin badira, barabakitze prozesuak ezberdinak izan behar Orain arte erabilitu gunen oso ezberdinak. Hemen ja ez dago jakintxuren bat dakiena gauza guztia hori buruz, teknikoak, ja beste modu batetara manejatu eta gobernatu behar dugu gizartea eta naturalen arteko errelazioa. Eta horrek zen esan edu, ba, bueno, ba, eredu, gobernantza eredu berriak, parte hartzaiagoak izan behar dira gizarterekiko, deliberatiboak izan behar direla, noski goitik bera ere erabakiak hartu behar izango direla. Zer, o sea, batzutan gauzak, askara egin behar dira, batzutan e, gauzak ondo egin goitu, ez batzutan esain ondo, baina beti gora ere bai, eh, prozesu deliberatiboak eta parte hartzaiak gero eta direla esaten du zientziak. Eh? Orduan, <coughs> e, eta, klaro, e, prozesu dela deliberatibo eta parte hartzea hauek ezagutzan oinarrituta egon bar dira. Ez bakarri bakoitzaren ideietan, baizik eta ezagutza alik eta objektibo eta neutralenean eta horretarako zientzia oso importantea da. Eta beti esaten dut, oraindik gure gizarte honetan zientziari ezaioela ematen beharrez, behar duen edo beharko luken garrantzi nahikoa erabakiak hartzeko orduan. Bai? gauza batzuetan bai, baina gero beste gauza askotan ez. Eta nire uste hori prozesu partizipatiboak edo parte hartzaileak, deliberatiboak, zientziarekin bat egiten dutenean, osea, zientziak eskaintzen dionean prozesu horiei ezagutza bat, ordu nor bai betik gora eta goitik bera hartzen diren erabakiak, segurasi gauzak horrein arte egin ditugu, baino hobeto egin izango ditugu. Eh? Klimaldaketaren krisiaren inguruan eta bionezesoren galeraren inguruan, eta bai. Azkenean, hasi garen bezala, prozesu so, eta sistema sozioekologiko eta sari garelako hitz egiten. Hau ez da eukitzea kajoi bat, ekonomia kajoi bat, natura kajoi bat, eta gizzer kajoi bat, denak elkarrekin lotuta da sistema bezala ulertu behar dugunez, bahor, eta zientziaren nola egiten den pizkatere eraldatu behar dugu, e, eta hor badago asko egiteko, eta guztete, hogeita bat garren mendeko erronka handi batzuk hauek izango direla, batez ere, tipping point hauek, gurutzatzeko arrisku arrisku handiak gauzkagulako eta batzu ja pasatzen ari garelako, ez? Eta bueno, ba hemen utziko dut eta pixkat demoraz pasatu naiz, baina baldin badago horrela galderaren bat edo ausnarketaren bat nahiko zenuketena partekatu edo galdetu. Ba, fenomeno.